Bai, gauzak komplikatzen ditugunak, ez, histerika xamarrak ez da, batzutan, bai. Hilekoa ere, bizi ziklo tarte batean, batzuk behintzat. Bai, alaxe da. Gaur martxoaren 8. da, zoriondu ingo gaituzue zenbaitzuk, gauza ez da zoriontzea, urtean zehar, dagokiguna, errespetatzea, espazioa segitzea, bueno, badakizue, eskerrik asko, gabon ondoloin! Baina gaur martxoaren 8 izan da, elkartasun mezu edo babes mezua ezagigu nola adierazi, gerrapean, gerra gudu zelai, pairatu behar izaten duten emakume guzti horiei eta alaxe, ziur gara Ukrainatik halako irudirik ere etzen dutela espero? Goragalea ere izango du baten batek irudin nazkagarri hauek ikusita. Eta batek esango du nolatan halako kontrolak bertako herritar zibilei, bertako miliziek, zer pasatzen ari ote da Ukrainan, zaila da ondo jakitea, batetik Ukrainako buruzagi nagusi, munduko demokrata zaleena bezalaxe aurkezten digutelako eta Putinek Saddam Husseinen antza gero eta gehiago du. Tira, gauzak honela halako irudi penagarriak jaso ditugu martxoaren 8 honetan Ukrainatik zuzenean. Alaxe kontuak eta komeriak, martxoaren 8 honetan emakumeok badugu zer kontatu, zer salatu, zer aldarrikatu eta zer eskuratu, kaleak bakarrik ez, asko direlako geure espazioak. Ane Irazabal konta eguzu fundamentuzko zerbait, favorez Ukrainako eta Ukrainak mundu mailan dagoeneko eraginduna, dakarrena eta gaurko egunak gainera eta nola ez, analisi konkretu batera ere bagara matza. Egunak pasatzen diren heinean, Errusiarrak hiri nagusiak inguratzen ari dira, eta orduan hiri horien barruan daudenentzat gero eta zailagoa bilakatzen ari da ihes egitea. Ondoko herrialdeen erreakzioa oso ona izan da oro har, hasiera batean ateak irekita erantzun diete Ukrainako errefuxiatuei, beste herrialde askotako errefuxiatuekin gertatu ez den bezala azken urteetan izan gogoratu behar dugu Europa ekialdeko herrialdeak izan direla 2015an eta 2016an ekialde hurbileko errefuxiatuei ateak itxi zizkieten lehenak. Kasu honetan oso ondo erantzun dute, Polonia izan da gehien jaso dituena, Eslovakia, Errumania, Hungria eta Moldavia. Zer gertatzen da, gero eta ukrainiar gehiago konturatzen ari direla, krisi honek luze jo dezakeela. Eta ez dute, ez Ukrainian, ez Moldavian, ez Eslovakian, ez Rumanian geratu nahi. Eta orduan asko eta asko ona Berlinera iristen ari dira, Alemaniara iristen ari dira. Uste dutelako Alemanian aukera bat izan dezaketela, bizitzari berriz ere ekiteko, lan bat aurkitzeko, azkenean esan bezala, krisiak gehiegi edo luzegi jotzen badu, alternatiba bat izan dezaten, ez? Orduan, ikusten ari gara lehenengo, hau da, muga egiten zuten herrialdeak izan zirela hasieran erantzun bat eman zutenak, eta gero poliki fluxu hori mugitzen ari dela beste herrialde batzuetara, baina zalantzarik gabe, 1,5 milioi pertsonen inguruan hitz egiten ari gara, soilik 10 egunetan, hau bigarren mundu gerratik egon den errefuxiatu fluxurik handiena da hain denbora gutxian. Bai, zuzen ere, Aneri berari irakurtzen dugu Twitter sarean, besteak beste, orain hilabete gutxi, Iraketik, Afganistandik ihesean eta negu gorriaren baldintzen pean muga igaronean ziren milaka lagun horiei, nola itxi zizkien ateak Poloniak, orain aldiz
zabal-zabalik, itxuraz bintzat, beso zabalik dituela. Estatu arrazistak ere existitzen direlako, eta beraz ez ahaztu, gatazka guzti honetan, zer nola aterako diren guztion miseri guztiak. Ane Irazabal, Maider Galardi ere izan dugu geurean, egoera honen baitan, emakumeon egoera, zein da Maider Galardi kazetaria aurrera? Ni bai nahiko nukein azpimarra bat, eremuan bertan ere badaudela emakumeak segurazki soldadu sartu direnak beraien borondatez. Uste hoien bizipenak ere hemendik urte batzuetara jaso beharko ditugula, eta baita ere nola, eta ja hainbat albiste jaso ditugu ez, bai bateko eta bai besteko emakumeak nola erabiltzen ari diren gerra arma bezala, beste gudu zela iba bezala, eta nola bortxatu dian emakume asko zet importantea dela kazetari emakumeak segitzea, ekarri ez zerrenda bat. Amagoia Mujika berriakoa, Ane Irazabal, Letizia Álvarez, Nuria Garrido, Patricia Simón, Irene Sabio guztiak gaztelaniaz segitzeko. Uste egiten dutela kazetaritza oso arduratsua, egiten dutela kazetaritza bat ezana oso ohikoa ere olako gerra korresponsalietan. Ez da personalizatzea, baizik eta kontestuen eta testu inguruan jartzea eta ituan jotzea. Martxoaren 8 dela, ez du ahaztuko ez da, baten batzuk gaurko eguna oso presente badute ere, gogoan izan, urte osoko egun bat dela, urte hamarkada mendeetako kontu bat. Aizue, emakume langilearen nazioarteko egun honek ordea badu bere jatorria, eta akaso baten batzuk gutxi gora bera jakingo baduzu ere, goazen berreskuratzera, memoria historikoa honetan ere benetan garrantzitsua delako. Badu jatorria gutxienik ere martxoaren 8 honek, baina emakume iraultzaile, berritzaile, borrokalariak, berezko genetika dugunak, esan genezake, zibilizazioarekin batera, dagoeneko, azken garaiotako gerren ondorioz, erabat desagertu den Mesopotamia horretanek kokatu genezakela. Edo nola ere, badakizue gaur egun, hamaikatelistak alegin merezi egiten duela, gure solaskideak, kameratzean, dabiltzan, langileak, kamera aurrean gabiltzanak ere bai, gutxienik ere emakume ekoizleak izateaz gainera, emakume ahaldunduak izatea. Eta horretarako iritzigileak ere beharrezkoak ditugu egunerokoan gainera, eta gaur geurean izan ditugunak eskertu bakarrik ez, berriz ere honak harriko ditugu. Besteak beste, asteko eta behin, Estilin ere martxoak 8 zer dugu aldarrikatzeko? Martxoak 8 da egun bat, non batez ere egiten duguna da konektatu beste lehen zegoen emakumeengan eta berriro gogoratu egin dutenak, eta azken finean hemen gaudenok eta daukagun posizioa eta daukagun eguneroko eta gaurko egoera da lehenetik egon diren emakumeak pixka bat gogoratuz eta erdigunean jarriz. Baita ere da beste egun bat alde batetik hori gogoratzeko eta beste aldetik errebindikaziorako. Orduan, erdigunean oraindik ere ipini behar ditugu hainbat gauza eta hainbat erronka ez dauzkagunak oraindik ere, ez da sortatuta.
asko hitz egin dugu, gauza asko egin dire, eta egia da. Baina bestaldetik gaude bizitzen ez da kultura simulakro batean, non badirudi gauzak aldatzen direla, baina putzuan eta hor sakonean ez da, daudezen oraindik ere hainbat erronkak oraindik ez ditugu aldatu, ez da. Alde batetik zaintza aipatu egin duzu, ez da, hor zaintza, hor oraindik ez da, hainbeste gauza dago, ez da, zaintza hitzea egitearren, hau da, nola zaindu alde batetik gure buruak, gure limiteak, gure erdigunean ipintzen, zaindu adibidez, ez da, beste erlazioengatik, erlazio violentoengatik, baita ere nola zaindu, ez da, beste pertsonengan, beste pertsonei, nola zaindu ez da sistema, nola zaindu estatua, nola zaindu, daukagu oraindik ere erronka asko, eta beste aldetik elkargurutze ikuspuntu hori nola txertatu zen, eta lehen aipatu egin dodan moduan egia da, gogorazten ditugun, ez da, emakume, baina normalean gogorazten ditugun emakumeak izaten dira. Oikoz direna, emakume mendebaldekoak, txuriak eta hortatik elkargurutze hori ipintzea eta nola suertatu martxoak 8ko horrelako egun batean hainbat, ez da, aniztasuna eta anistasun hori baita ere erdigunean ipintzea eta akordioak ailegatzera, nik uste dut baita ere dekogula erronka oso zail bat, ez da. Nola emakume desberdinak, eta azkar hitz egiten dugu emakumearen eguna, eta, bueno, emakumeak anitza gara, emakume desberdina gara, eta hortatik egun hau, ez da, emakume desberdin eta anistasun horiek nola ipini erdigunean eta hori diskriminazio desberdinak direlatan nola, ez da, nola suertatu eta nola akordioetara heldu eta nola emakume desberdin horiek eta anitz horiek, ez da, ikusteraztu. Hor dago uste dut aurranka oraindik ere garrantzitsu bat. Esti Linares Deustu Unibertsitateko ikerlari feministak esandakoaren aritik tirakasi ez gainera, aizue, kazetariok ere badugu zer esan, zer eman, eta denbora ere behar dugu, tarte bat dugu gauzak lantzeko, eskerrak baten batzuk bagaudela, geurean, Maialen Ferreira, Diario Agerkariko kazetaria. Niretzako oso garrantzitsua da, zaintzaren asuntua, bai, salatzea, hemen Bilbon adibidez eskatu behar da zaintza sistema publiko eta unibertsal bat, Eta gisa da, emakumeak garela, zaintza sistemak lan egiten dugunak, baina ze emakume lan egiten dute zaintzan. Emakume migranteak, errekurtso gutxiko emakumeak, hori salatzia bai oso garrantzitsua da. Eta nik adibidez, egisa da, pausoak eman ditugula aurrera, nik adibidez, akordetan naz, onjala 5 edo 6 urte, egun honetan, igual, hainbat gizonek zoriontzen gintuztela, zorionak emakumeaguna gala. Eta ni zan, ez dut nahi ni zoriontzia, ni errespetatzia nahi dut. Eta hori, dirudienez, aurrera pauso bat eman da horri buruz, baina gaur, barregura ematen duzta, hainbat eta hainbat enpresa sare sozialetan morea jartzia euren logoa eta gero zer egiten dute, ez dute zebez egiten emakumeen berdintasuna lortzeko, aurrera pausak daz, baina bai erronka asko ditugu. Bai, eta egiteko guzti horretan gainera gaurko egunari errepaso txiki bat eginez, errealizazioko lankide izango diete. Orden aldatzekotan ginen, segi dezagun aurreikusitakoarekin, izan ere ez dugu galdu nahi, gaur Donostian unibertsitatean Ibaetako kampusean ikusitako pankarta baten batzuk ikusi nahi ditugu bereziki. Izan ere, bertan argiki diotenaren arabera, benetan askatzailea izango dena, ez da izango feminismoa bera, interesgarrian gaurko hausnarketa hau, emantzipatzeko aukera ez omen da feminismoa baizik eta klase borroka. Zer nolako eztabaidak ditugun kontu guzti hauekin, zer pentsatu ere ematen du honek, garbi dagoena da, gaur emakume ikasleak, emakume gazteak kalera atera direla, martxoaren 8ari lotuaz, izan ere, klaseak eragina badu, baina generoak ere bai, ez ezagun ahantzi. Horixe beraz, gaur ikasleek goizan goizetik, martxoaren 8 dela eta egindako mobilizazio sorta. Euskal hiriburu guztietan egin baitute gaur hitzordua ikasleek eta gaur goizeko lekukoa eurak izan dira lehenak hartzen, baina gaur egun osoz mobilizazio ugari
Hego Euskal Herrian, baita Ipar Euskal Herrian ere, izan ere, martxoaren 8 erreferentziazko eguna bada, eta gaur ikasles gainera, sindikatuak eta bestelako emakume ordezkari ugari ikusi ditugu Euskal Herriko kaleetan, baita mundu mailako plaza guztietan ere. Edonola ere, gaur ezin ahaztu eta gaurko egunari begira gainera jarrita, emakumeok geure azalean, geure gorputzetan sufritutako indarkeriak zer nolako kudeaketa ere baduen. Eta horretan, Kote Cabezudo argazkilariaren aurkako auzia izpide dugu. Auzi bakana izan daitekela pentsa genezake, baina honek irakurketa gehiagorako ematen du. Izan ere, Iruñeako taldean egindako eraso hartatik izan badira aurrekari zenbaitzu, eta akaso Kote Cabezudoren aurkako auzi honek ez du halako ibilbide mediatikoa izan, baina aztertzeko nahikoa lagina bada horretaz aritu da gaur Maria Gorosarri Ameka Telebistan. Kote Cabezudoren auzia, eta niretzat hori ere eredugarri da, behitu ze salaketa den, zeintzu diezan egindako eta berari leporatzen zaizkion delituak, eta hala ere zigorra zen izango da. Zergaitik Espainiako legeak bereizten dituelako abusu eta erasoan artean. Abusua izango litzateke gure ohorean eragiten ez da bana, eta horrek esan gure da, lo gaudela edo drogatuta gaudela bortzatzen gaituztela, eta alderantziz erasoa indarkeria dagoenean. Eta kasu honetan, epaileak eta legeak berak aurre ikusten dau, Kote Cabezudoren lekukoek kontatzen dutena, hor ez dagoela indarkeriarik. Horregaitik iruditzen zait indarkeria matxisten aurkako aldarrian gaur egun aproposa dela eta danok batzen gaituen gaia da. Izan ere, nahi izan ezkero, egunero egin genezake albistegi berezia martxoaren 8arekin lotuta, baina ez manifestazio deialdiak daudelako, baizik eta egiturazko indarkeria delako emakumeok pairatzen duguna, eta hori lan arlora ere eraman genezake. Honi guztiari buruz asko dakiena, gure lankidea, Aiara de Urreta, aurrera. Emakumearen nazioarteko eguna delata, Eustatek, Euskal Estatistika erakundeak emakumeen lan baldintzei buruzko txostena argitaratu du. Horren arabera, baldintza prekariagoak dituzte emakumeek lan kontratu motaren lanaldiaren eta malgutasunaren aldetik. Bada, txostenaren arabera lanaldi partzialak gehiago eragiten die emakumeei gizonezkoei baino. Zaintza lanetan gainera emakumeek ordezkapen handia dute, bai ordainduetan, bai ordaindu gabeetan. Eta etxeko lanei dagokienez, emakumeek gizonak baino 0,6 ordu gehiago igarotzen dute egunean. Modu berean 1,6 ordu gehiago ematen dituzte egunero seme-alabak zaintzen. Pandemiak agerian utzi du zaintza guztiz beharrezkoa dela. Izan ere, mugimendu feministak aspaldi zaratu zuena berretsi du izurriak, zaintza lanak emakumeen gain erortzen direla, etxeko eremu pribatuetara eta horiek ez direla aintzat hartzen, ez simbolikoki, ez ekonomikoki. Baita familiatik kanpoko zaintza negozio bilakatu dela ere. Horregatik mugimenduak nabarmendu duenez, zaintzaren antolaketa bidegabea eta diskriminatzailea da, eta egungo eredua gaitzetsi du. Hori dela eta zaintza sistema publiko baten inguruko aldarria zabaldu du mugimendu feministak. Eta lelo nagusia izango da aurtengo martxoaren 8ko protesta askotan. Mugimenduak ez ezik sindikatuek ere exigitu dute zaintza sistema publiko komunitarioa. Bada, labek deitoratu du privatizazio politiken eta negozioaren aurrean, konpromiso politiko eta instituzionala falta dela egungo sistemari aurre egiteko. Era berean, elak denentzako zaintza publikoa exigitu du. Izan ere, sindikatuaren ustez, soldatapeko zaintza lanak eta zerbitzu sozialak gainbeheran doaz. Gobernariek azpikontratazioaren eta privatizazioen aldeko apustua egiten dutelako. Martxoaren 8an 11 protesta egingo dira Euskal Herrian, eta hiriburuetan ez ezik herri gehienetan ere izango dira ekitaldiak, eta Emakundeko zuzendari Izaskun Landaidak, herritar guztiak animatu ditu martxoaren 8a dela eta deitu diren ekitaldietan parte hartzera. Hiriburuetan arratsaldean egingo dira manifestazio nagusiak, Donostian arratsaldeko 6:30, Gasteizen arratsaldeko 7:00, Bilbon berriz arratsaldeko 7:30, Iruñan gaueko 8:00 eta Baionan arratsaldeko 6:00.
Lan arloko auzi dagokienean ere badugu zerrenda amaigabea, zentzurretan guazen Gasteiza, badirudi eta lan gatazka batek aterabide ona izan duela behintzat itxuraz momentuz. Bai, hala da, Altan Bernedoko botika enpresako langile batzordeak adierazi duenez, azaroan abiatu zuten greba mugagabeari amaiera ematea erabaki dute, zuzendaritzarekin akordioa lortu dutelako, ehun egun baino gehiagoko greba mugagabearen ostean, Bernedoko fabrikako 150 langilek KPI indizearekin blindatutako hitzarmena izango dute kimikako estatuko hitzarmenaren ordez. Borroka sindikal eredugarria izan dela azpimarratu dute langile ordezkariek, izan ere elementu garrantzitsu ugari tartekatu dituzte, besteak beste gehien bat emakumez osatutako plantilla bat dela. Azaroan abiatu zuten greba mugagabea Altan Bernedo botika enpresako langileek, besteak beste hitzarmen berrian KPIren araberako soldata igoera jasotzea eta lanaldiari eustea eskatzeko. 100 egun baino gehiagoko borrokaren ostean akordioa lortu dute zuzendaritzarekin eta blindatutako hitzarmena izango dute kimikako estatuko hitzarmenaren ordez. Sindikatuen arabera, Bernedoko fabrikako 150 langileek, gehienak emakumeak direnak, kimikako estatuko hitzarmeneko baldintza askoz prekarioagoak aplikatzea saiestu eta helburuak lortu dituzte. Izan ere, aurreko eskubide guztiak errespetatuko dira eta soldaten igoerak KPIarekin lotzen dira. Hori guztia enpresaren hitzarmenean islatuko da 2020-2024ko indarraldian. Langileen ordezkariek greba mugagabea borroka sindikal eredugarria izan dela azpimarratu dute elementu garrantzitsu ugari uztartu baititu. Besteak beste, Arabako mendialdeko eremu isolatua, multinazional bati saldutako enpresa eta gehien bat emakumez osatutako plantilla. Eta bukatze aldera, aizue, ez gara joango, nola ez aipatu, Nafarrauei. Aste honetan, Sakana aldera goazela, Sakanan izango da beraz, Nafarraueko taldea 11 Iruñan duen, talde bikain zoragarri, jator eta miragarria, aste honetan esan da bezala, Sakana aldera goazela. Kaixo Jasmin, gaur Sakanara goaz, Altsasura hain zuzen ere. Altsasu, Nafarroa garaiko mendebaldeko udalerri bat da. Euskal Herriaren erdigunean dagoen Burunda Baiarakoa. Gainera, Ziordin dagoen Amarauna gune autogestionatua ezagutzeko aukera izango dugu. Orduan, azal, ez zara margolaria? Bai. Zarezakigu artista zarela? Bueno, artista, zikintzen dituk lienzoak. Erlatiboa da, Irakasle edo ikasleaztea? Bietatik, bai. Klaseak emate ditut eta baita ere klaseak jaso bai. Eta zer estilokoa, Batez ere garaikidea. Gehien gustatzen zaidan dantza garaikidea, baina baleta ere asko egiten dugu. Eta, pixkat okurritzen zaiguna, ez? Momentuan, bai. Eta kulturaz ari garen ez, ezin dut ezkutatu zuzare bertsolaria. Altsasu bertsolaria. Altsasun bertsolaria asko daude edo ez? Altsasun jaiotzen ari dira bertsolariak. Proiektu hori zer da? Hau, Amarauna. Amarauna? Gune autogestionatu bat. Eta nola sortu zen gune hori? Borroka ezazu gurekin batera, gu gerala EH sukarra. Eta halaxe, irakurri dugunez, Borrelek iragarri du halako plan berezi bat desinformazioaren ardura duten aktoreak zigortzeko. Borrel, Altsasuko kontuarekin desinformatu zuten horiek zigortzeko ez dugu uste, ezta? Honekin ez dugu aztuko, Pablo González kazetari euskaldunak segitzen duela Poloniaren gatibu, beraz hori ahaztu gabe, gaurkoz
adio esango dizuegu, baina bihar bueltatzekotan, kolpez kolpe, martxoak 8 egunero dela bermatzeko prest gatozelako, ahal dugun heinean, indarrek uzten diguten heinean, eta gaur bukatzeko, bi izen handi, Izaro batetik, eta bestetik Belakotar, Kris. Eskerrik asko, aio. Begirada bat kalean, bitzi txusiren artean, irrifarre konplize bat, hitz joko basati bati. Nire izanik ez karteletan, nire izanik ez papeletan, ta esan dezagun argi, ez zarela beste egiten ari. Ez esan baietz, ez esan baietz, ez esan baietz. Legedi berriak idatziko dituta zaletan, behintzat irakur ditzazun biluzen nauzunetan. Aginteak men egiten dizunetan. Aurkituko nauzu hemen, izango naizke hemen. Ukitzen den gorputz oro, mintzen den bihotz oro da nirea. Ustelduko zaitu, libratzen zaituzten kartzeletan. Ustelduko zaitu, libratzen zaituzten kartzeletan. Amaitu da eliza, luzeegia da zure krimenen geriza.